Erabakia zen nirea izan, beste kiroletako entrenatzaileak esan zidaten larun batero futbolera balin basoaz, igual beste kirolak ditzi behar dituzu. Badajosera joan nintzen hemen aukerazko ez nituelako jokatzeko, deitu zidaten Erreginaren kopa jokatzeko, finala galdu genuen Levanteren aurka, eta justo Atletik deitu zidan, Atletikeko nintzen ez txikitatik. Lehenengo urtea oso gogorra izan zen, pertsonalki ere ez nengoen jokatzen. Uste dut gero eta kontzientzia gehiago daukagula berdintasunean, Atletiken da veteranoen taldean mistoa da. Beti egon naiz zerbait gehiago egiten, edo ikasten edo lanean. Orain ja daukagula ehuneko denbora futbolean jokatzeko. Orain Euskaltel daukagu eta da bakarrik emakumezkoen taldearen eslea. Futbolak asko eman dezake. Niri asko eman dit, adibidez. Sensi deitzen dira. Horregatik, ez nitelako atezaina izan nahi. Eta esaten nien, ezin da fuerte ja horti ez dakize. Bueno, gaurkoan Barainainera etorri gara. Eta Barainainen Ainhoa Tirapurekin egin dugu hitzordua. Bizkaian ibiltzen da gehien bat, ja bilbotarra edo ez dakit egin zaigun, Atletikoko atezaina, baina bera berez hemengoa da. Eta berarekin egin dugu hitzordua. Segiduan etorriko da, ikusi, segiduan ez, ja, badator. Listo, Ainhoa. Puntual, Puntual, hitzordura etorri zara. Sukaldatzeko prest? Bai, prest, ez dakit ondo aterako den, baina... Seguro baiet. Errezeta zaila hartu duzu, zaila erreza? Erreza. Erreza aseguratzeko. Bai, eta erosketak egina dituzu ez? Ez, guazen orain, ez? Vale, venga. Listo. Barrura, ez? Bai, barrura. Bueno, listo. Bestela asierretuko zaigu ez bagara azten. Ainhoa, bularkia, tipula eta ospina erosi dugu. Bueno, badituz hemen olia eta gatza. Zein behar dugu? Hoi askoa saltxan. Saltxa da zagar ospinarekin, gara pizkat desberdina, baina ez da. Eta zergatik zagar ospina? Bueno, saltxa da olakoa, ez dakite amak egiten du normalean. Bale. Bazpare amari botako diogu bronka orduan, ez? Gero ez badago... Txartateatzen bali bada, amaren tipula. Oso ongi. Bueno, pues hasiko gara, bale? Bale, hasiko gara tipularekin, mosten, eta gero jasartuko gara beste gauzekin. Barainainen gaude. Barainainen gaude, nire herrian. Zure herria, Barainain herria. Ez dut asko bizitatzen, baina nire herria da. Oso gutxitan etortzen zarela aipatzen zenida. Oso gutxitan, bai. Nahi baino gutxiago, Ainhoa? Bai, nahi baino gutxiago. Azkenean egun libreak aurkitzea etortzeko zaila niretzat. 2 egun jarraian libre izatea oso normalena. Ezinezkoa ez da. Bai, gehien bat ez ezinezkoa ez, baina oso zaila. Claro, eta berez Bilbon zaude, zenbat urteia Bilbon? Hau izan da 13garrena. 13 urteia Bilbon. Bai, eta hasiko naiz 14garrena, ja. Eta gustora Bilbon? Bai, gustora. Bai, azkenean oso gazte joan nintzena da, eta ja nire bizitzan egin dut. Eta hasiera haiek Bilbora joan behar hori eta han egon behar hori, gogorra izitzen zuen nagoa? Lehenengo urtea oso gogorra izan zen. Bai, ze gainera gauzak ez zitzaizkigun ondo atera, talde moduan, eta pertsonalki ere ez nengoen jokatzen.
Eta igual ara joan nintzen espektatiba batzuekin, eta gero beste gauza bat izan zen. Gainera mona nintzen, niretzat oso... Baldintza, gertatu ziren gauza ezberdinak, Eta, bueno, azkenean urtea zen oso... Eta bakarrik bizi zinen? Atletikeko egoitzan bizi nintzen. Egoitza horretan daude ikasleak eta jokalariak pixkat banatuta, baina, bueno, neskak erdin gehiagorekin joaten ginelako, azkenean geundenan ikasleekin gehien bat. Eta gogorra egin zitzaizun urte horretan, non jasotzen du Ainhoak babesa? Karo, zenbat urte zen ditu egin? 20 urteko neska gazte bat. Gertatzen zaionean, espektatiba batzekin joan eta mundua txiki gelditzen zaizu momentu horietan, non daukazu babesa? Familian baina urruti dago, azkenean ez dago hain urruti, hasieran joan nintzen Badajosera, eta bai urruti dago nengoela, baina gero Bilbora etorri nintzenean, esaten zerbait gertatzen barin bada, ordu terdi bi ordutan etxean dago, baina gero realitatea beste bat da, egun bat bakarri daukazu libre, igual momentu horretan unibertsitatean nengoen klasea daukazu eta ezin zara etxera joan, naiz eta libre izan, igual libre daukazu asteburuan unibertsitatean, baina futbolean ez, eta egiten da luzea. Eta zu beharra daukazu momentuetan dira momentu puntualak dira. Bajoia etortzen zaizun momentu hori, ez duzu hartu behar kotxea eta ordu perdira etxean nago. Horregatik, eta orduan zu bakarrik. Eta horra izaiten du, pertsona heldu? Heldu, bai, asko. Eta handik aurrera? Handik aurrera osako beto joan ziren. Egoitzan jarraitu zenuen? Bai, pare bat urte gehiago. Lagunak egin dituenan, baita ere nire inguruan jende gehiago neukan, eta horrezago egite ditu gauzak horrek, azkenean lagunak dauzkazulakoan, hasieran ez, baina gero egite dituzu. Eta igual familiaz daukazu, baina beste ez. Baduzu beste helduleku bat. Laguntza behar duzunean, beste betxan batzuk behar dut. Joango gara pixka bat hasierara. Jarraituko. Jarraitu, lasai. Ainhoa txikitan, Barainainen ez, barkatu, lehen erosketak egiten joan dela, esan zenean hasieran Larragan bizitzen ditela. Bai, 4 urte dituen arte Larragan bizi ginen. Eta baduzu Larragako gaitzapenik edo lagunik edo mantentzen duzu? Lagunik ez, gaztean ginen, baina horitzapen asko. Bai, zer duzu Larragako, herri batetik beste herri batera zen. Baina beste herri hau dago oso hiritik gertu. Bai, desberdina da. Oso desberdina da. Herri txiki bat zen, oraindik bueltatzen nahi zenean esaten diren noren alaba nahi zen, eta oparitzen didate zerbait. Beti, horrela da herria. Naiz eta, zu ez ezagutu, baina aman orden esaten dioz eta, eran bai oso hau. Ama da Larragakoa ordua. Ez da Larragakoa, han sekretaria zan udaletxean. Bale, idazkari lanetan zegoen. Bai, hori, idazkari lanetan zegoen udaletxean. Eta, jende guztiak ezagutzen du idazkariak ezagutzen. Claro, Larragako idazkaria. Claro. Idazkariaren alaba zara, etorikako bat, edo ezakitzea, ez da zer gauza. Eta 4 urtekin, Barainainera. Bai. Eta? Bizi berri bat egin beharra? Bai, baina, justo guztiak ginen adin berekoak, ume pilo bat zeuden gure kalean, egin genuen kuadrilla handi bat, gogoratze dut bai da inauteritan beti joaten ginela, igual, ez dakit, 30 ume berdin jantzita, danak gure kalekoak. Eta, beste bizimota bat, azkenean herrian jende gutxiago dagoenez eta gure adinako jende gutxiago dagoenez, zailagoa da, hemen jende pilo bat, justo eraikina urte horietakoa zen, eta, familia berriak sortzen ari ziren. Eta errezago zentzurretan. Eta oroitzapen horiek dituzu, inauteritan denak elkarrekin. Bai, hori haukatu hola, munduan oso... Zertzineten, auzokideak denak edo gurasoak ziren ere, azkenean kuadrilla egiten duzula? Bai, gurasoak ere, eta fariak egiten zituzten, eta umeak elkarrekin, edo gaur egingo dugulo, ez dakin noren etxean, ez dakitzen bat ume. Eta gurasoak bitartean afari bat egiten. Zea ongi. Bai. Horrelako herriak badu, ezta? Hori ematen dizu herri batek. Eta 4 urtekin, zertara jolasten zuen nahi? Dozo kiroletan. Dena kirola? Bai. Badakit kirola asko praktikatu dituzula. Asko. Pila bat, Asko, pila bat. Baina gainera ez kiro, ez... Mazkenean agarrez hasiko naiz tipularekin. Emozioarekin. Taldekia daukat jartzen ditula, geri egiteko betaurrekoak. Baizea? Bai, tipula mozteko? Ez jaztu hori esan, ez que bilbotarrak izan behar. Bai, kasu honetan, bai, bilbotarrak.
Hemen ez ditugu jarriko, Ez ditugu jarriko. Bueno, Eta nola kirol erabakitzen duzu, denekin ezin dut, futbolean hasiko naiz? Ba, eske nire erabakia ez zen nire izan. Gehien bat izan ziren beste kiroletako entrenatzaileak esan zidatenak. A ber, larun batero futbolera balin bazoaz, igual beste kirolak utzi behar dituzu, Igual, Igual ez du pena merezi, ze larun batetan dira kompetizio guztiak eta beti futbolera zoaz. Bueno, igual futbola bazute kirola. Horatze dut hori izan zidala atletismoko entrenadorea. Bai? Bai, reketi batek esaten dira. Eta kaso egin zenion, orduan ze adina zen, Bota behar dut ona. Sola lasai. Moldatzen zara. Bai, gutxinaka. Vale. Ze adina zenuen, Ainhoa, orduan? Hor, maika, amabi urte. Bueno, gazte, Gazte, bai. Bueno, ez nion kasu askorik egin, ez da, zer beste batzuetan jarraitu nuen. Bai. Atletismoan utzi zenuen, eta gainontzekoak. Irristaketa artistikoa esekonez txapelketarik, jarraitu nuen. Eta hasten zara orduan, futbolari izan nahi duzula edo futbolean mintzat, pixka bat gehiago edo serioago esan ezagun? Bai, serioago, ez da serioago. Baina futbolean edo garai batean neskek jokatzen zuten asko areto futbola zen. Bai, 14 urte tenituen arte areto futbola, gero zelaira pasatzeko, claro, nesken kategoria gutxiago ziren. Mutiletan normalean areto futbola, futbol zazpi, eta gero ja 11, ez? Baina nesken kategoriak bakarrik zen areto futbola edo futbola. Eta futbola senior mailan. Beraz, 14 urte izan arte ezin zinen beste ligara joan. Eta geneuzkan bi talde areto futbolekoa, bi kategorietan, kadeteak arte, eta gero den kadete etapa betetzen zenuenean, jaten zinen lagunakera futbolean jolasten. Regionalean, eta 14 urteko neskak, 30 urteko neskak aurka, eta danak nahaztuta, eta hartuko dutu gal... Bai, mugitu egin eduzuna. Bueno, lagunaken aritu zinen, aipatu duzu ere Badajotzera joan zinera La Pueblarekin jokatzera, Bai. Baina gero, bueltatzen zara? Bilbora. Eta ja zuzenean Bilbora? Bai. Eta nola izan zen hori? Badajotzera joan nintzen, hemen aukerazko ez nituelako jokatzeko. Azkenan beste atezain bat zegoen, eta badakizu atezaina jokatzen ez duena normalean aukera gutxi izaten dituela. Eta erabaki nuen aldatzea. Deitu zidaten erreginaren kopa jokatzeko eta printzipioz beste urte batan egoteko. Joan nintzen, erreginaren kopan bigarren geratu ginen, finala galdu genuen Levanteren aurka. Eta justo Atletik deitu zidan, justo liga irabazi berri zuten eta Championsa jokatuko zuten hurrengo urtean. Gainera Atletikekoa nintzen ez txikitatik, niretzat superondo. Etxetik hurbilago baita ere. Baina espero zenuen horrelako deiren bat? Joan nintzenean ez. Atletiken helikapa zegoen, hori, atezainona izan dena eta ez nuen txokorik ikusten. Baina justo retiratu zen eta nian pentsatu zuten. Eta hori izanen da, Atletik zalea. Eta Atletikek deitzea, horregatik zaudeia bertan, kieto. Ja, kieto. Atletik zalea izatea, zuentzat zer da? Nik etxean bizi dut, Atletik zalea dira eta da, ez dakitan erlijio bat, baina antzeko zerbait. Bilbon gehiago. Bai. Esango nuke. Orain igual gutxiago nabaritzen da, baina lehen Bilbon Atletikek galtzen balin bazuen, astea azten zen jendearentzat, triste, nabaritzen da, irabazi edo galdu? Nabaritzen zela, astean zehar, lanetan, dan. Suposatzen dut hori gertatuko dela beste afizioekin ere, beste jarraitzaileekin, baina Bilbotarrengan beti entzun izan dugu hori. Bai, igual bai. Eta badut beste kontu bat, jarraitzaileekin eta ni ez naiz oso futbol aditua, oso ez gutxi. Baina gertatzen da askotan, entzuten dugu asko, eta suposatzen dut hau askotan ez egin duzula.
nesken futbola, gizonezko, batez ere gaztelerak, esaten da, futbol femenino, futbol masko. Ni fútbol femenino, ni ez fútbol, ni ez femenino, hori entzun dut askotan. Ez, baina, Zergatik bere izten dugun futbola da, kirola futbola da. hori da, futbola, arau berdinak, baldintza berdinak. Baina beranduago heldu ginenez, suposatzen dute zirela ezberdintzen. Eta ez alda errezago esatea emakumezkoen talde bat, gizonezkoen talde bat, baina biak futbola dira. Bai, baina gauza, zaila da aldatzea. Uste dut gero eta kontzientzia gehiago daukagula berdintasunean eta zentzu horretan, baina jendeari hitz egiteko era aldatzea oso zaila da. Jokatu izan duzue gizonezkoek emakumezkoekin batera? Bai, ez. Ez eta bai, a ber... Nola da, ez eta bai? Bai, izan edo. Adin bat bitartean jokatu daiteke. Txikitan denek jokatu jokatzen dute? daiteke, ze fizikoki ez dago desberdintasunik. Eta gero orain gertatzen ari dena atletiken da, veteranoen taldean mistua da. Da talde bakarra mistua dena. Non erretiratutako jokalariak, bai neskak bai mutilak, elkarrekin jokatzen dute. Haize polita, hori enekien, begira. Baina profesionalki ez dago. Daude neskak, oso zaila da horrelako zerbait lortzen, azkenan fizikoki desberdintasunak handia. Ainhoa, atletiken lorpen asko izan dituzue eta bizi izan dituzue. Bai, klubak 5 liga ditu, ditut, baina bueno, taldea da liga gehien dituen taldea lehenengo mailan. Pentsa, hori da ohore bat, Bai, ohore bat bertan egotea. Eta gauza guzti hauek nola bizitu dituzue? Bilbon desberdin. Bai? Bai, ze Bilbon bai daukagula masa sozial pizkata handiagoa. Eta azkeneko liga irabazi genuenean ospakin osasuna oso polita zen. Baina jende pilo batekin kalean, gure zai, ez genuela espero igual hainbeste. Zuk erabiltzen duzu sare sozialik? Bai, erabiltzen ditu. Twitterra baduzu? Eta hori erabiliko duzu ere orokorrean? Twitterra da gehien erabiltzen duana informazioa bilatzeko jarraitzaileei. Gainontzeko sare sozialak utziko dituzu gertuko entzat. Bai, Facebook bai dala pizkat gehiago gertuko entzat, eta Instagram irekia daukat, baina ez daukat asko jarraitzaile askoan. Ni hor galtzen naiz, Ni alaba bai, baina ni galtzen naiz. Twitterrakin nahikoa daukatik ere bai. Bale. Bueno, hau berotzen hasi zaigu. Bai, hau bai. Eta orain egin behar duzuna da... Tipula. Bestea ez duzu zuritu da? Ez. Horrekin nahiko? Horrekin nahiko. Zer bestela dauzkagun... Ezakit, zuk agintzen duzu, Ainhoa. Amaren errezeta dela esan dugu, Ja, baina egin behar duzu zuk, Bai, ama ez datorriko gaur zukatatzea, gaur libre eman diot. Normalean... Ez aitak ere egiten du errezeta hau, Bai? Asko aldatzen duzu? Karo, han Bilbon... A ber, nire bazkaria egiten dut, baina gauza da normalean dana garbi jaten dudala, edo egosita edo plantxan, eta klaro, ona etortzea egosita edo plantxan egitea zerbait, ez zitzaidan irutzen. Eta galdetu nion amari, zer egin dezaken. Eta hau da errezeta etxean askotan egiten dela, biok egiten dute, aita eta ama. Arazorik gabe, aitak ere sukaldatzen du. Etxean, aitak sukaldatzen du. Hombre, amak hainbeste lan hartzen baditu. Ez, bueno, a ber, egia da nire etxean gauzak pizka arraroak izan direla askotan, ze ez dakite esate dute behiti. Ba, igual lanagatik Andrea jarraitzen du gizona. Eta nire kasuan alderantziz izan zen. Aita joan zen amarekin Bartzelonara, Madrilera, bera abokatua zelako, eta han zeukalako lan egiteko aukera gehiago hemen baino. Beraz, nire familia beti izan da pizkat Andres eta etxean lan egiten dute biak. Onge. Pare. Beste aldaketa bat gizonezkoekin, nahiz eta futbola gauza bera izan. Bai. Zu futbolaz bizi zara? Momentu honetan... Ez que soldatak... Bai, soldatak ez daukate zer ikusirik. Ez daukate zer ikusirik, hori argi dago. Baina egia da orain apustua egin duela klubak eta orain ja daukagula uneko denbora futbolean jokatzeko. Bai, Bai. Baina horrela ez da izan orain arte? Ez, orain arte ez. Orain arte... Lehenengo denboraldia, non goizez entrenatuko dugun, eta egongo gara uneko egunean futbolean pentsatzen. Hori ere pauso handi bat da, ezta? Bai, 23 urte daramat futbolean jokatzen, eta bakarra izango da lehenengoa. Bueno, lehenengoa, bakarra ez dazu esan. Horregatik, ez dazu esan. Guazen lehenengoa dela, esatera, eta punto. Baina orain arte,
Nola bizi behar izan duzu? Zeren Bilbon bizitzen, jokalari profesional bezala, baina ez dakit kanpaia jotzeko moduko egoera batean egon entzinenik. Ez, beti egon nahi zerbait gehiago egiten, edo ikasten edo lanean. Beti. Beti konpaginatu behar izan. Joan nintzenean ikasten nengoen, ikasketak bukatu nituenean masterra egin nuen, gero doktoretza hasi nuen, baina utzi behar izan nuen, eta lanean hasi nintzen. Eta beti izan naiz eta lana ere erraiza ez da izan, ez bilatu behar duzu lan bat, egokitzen dena zure ordutegi. Momentu horretan, selekzioarekin nengoen baita, eta behar nun lan bat nun goizez lan egin bakarrik, eta hilean aste bat, libre izan selekzioarekin joteko. Baldintzak zu jartzen dituzu, ez? Oso zaila da lan bat horrela topatzen. Claro, baina bilatu zenuen. Aurkitu nuen. Eta lanean ari zinen, gainera publikoarekin kontaktua zenuen. Bai, uste nuela ez zela nire, ez dakit. Eta jendeak ezagutzen zuen Ainoa? Batzutan bai, beste batzutan ez. Geldituko ziren nola, bai, Karo, zuk lana egiten zenun, han. Batzutan. Ez, eta orduan, han ezagunagoa izan zaitezke. Bai, Bilbon ezagunagoa naiz. Batzutan gertatzen zitzaidan, igual, pasillo batetik pasa eta ikusi norbait hola begiratzen zitula, eta etxe zinen beste aldera eta berriro begiratzen zitula, hola jarrai gainuen. Eta azkenean gurasoak esan, eske lotxa ematen dio, nahi du argazki bat atero zurekin, eta lanean dago, baina, askotan egin. Bueno, baina hori ere polita da. Jendeak zu ezagutzen zaitunean eta pixka bat, ez? Hor dagoela sentitze hori. Horrek erakusten duena da jarraitzaileak dituzula. Horregatik. Eta guretzat super garrantzitsua da jarraitzaileak izateaz, azkenean emakumezkoen futbola oraindik garatu behar da pilo. Eta jarraitzaileez gain, suposatzen dut, atletiken, esan dugu, ez? Gizonezkoen taldeak daude, emakumezkoen taldeak ere bai. Baina babesleen kontua izan da oso garrantzitsua zuek aurrera egin ahal izateko ere bai. Bai, babesle espezifikoak lortzea guretzat nahiko garrantzitsua izan zen. Hasi ginen, igual, gune komertzial bat zela gure babeslea, gero orain euskaltel daukagu, eta da bakarrik emakumezkoen taldearen babeslea. Horrek esan nahi du, diru hori dela gure sarrera, beti izate dutela. Emakumezkoen taldeak ez dituzte sarrera. Bueno, emakumezkoen taldeak emate dizute aukera erakunde publikoen dirua jasotzera. Azkenean, berdintasuna ez baldin baduzu sustatzen, ez daukazu aukera diru hori jasotzeko, baita ere. Hori ez da esaten, baina klubera esaten den diru hori beti normalean da berdintasuna sustatzen duzulako zure bat. Futbola ez da bakarrik zelaian jokatzen dena. Futbola askoz ere eremu handiago bat hartzen duen kontua da, batzuk aipatzen ditu. Baloreak transmititzeko ere erabiltzen da asko, eta gaur egun asko. Normalean klub bakoitzak ere badu bere fundazioa eta horrera bideratutakoa ere bai. Bai, azkenean futbolak asko eman dezake eta aprobetxatu behar da. Ikusten denaz aparte, esan nahi dut. Ikusten denaz aparte. Negozio horretaz aparte. Niri asko mandit, adibidez, nire bizitza egin dut beti futbolean pentsatzen, futbola izan da lehentasuna niretzat askotan, erabakiak hartu ditudanean, eta mandizkian bizi balore batzuk oso onak eman dizkit. Azkenean, uste dut pertsona bezala garatu nahi zela futbolan zehar. Eta egia da, zentzu horretan orain fundazio pilo bat daudela, ORG pilo bat daudela, eta gauza horiek aurrera ateratzeko beste eremu sozialetan. Azkenean, jende asko dago, ez dauzkala aukera, ez futbolan jokatzeko, ez zer egiteko. Dirua behar den tokietan normalean... Elkarteak horregatik sortzen dira. Beharrak daude. Beharrak daude, bai. Eta badakit beste kontutxoren bat zuri buruz. Pixka bat honekin ere bideratua. Juan Matak egin zuen, ekintza bat hasi zuen, non jokalarien 100% bideratzen duzuen horretara, eta zu tartean zaude. Zure soldataren 100%? Ematen diot Kamun golari, eta beraiek, kasu honetan erabaki dut proiektu bat. Azuk erabakitzen duzu ja proiektua? Alduzu proiektu bat erabaki edo organizazioari eman eta beraiek banatzea.
kasu honetan erabaki nuen Yuwa proiektuari ematea. Indian dago. Eta da emakumezkoen futbolean, oso zaila da emakumezkoen futbola egotea han. Eta egiten dutena da, empoderazio antzeko bat, futbola erabiliz emakumen. Eta hor zaudete bakarrik futbolean aritzen zaretenak, ez? Bai, kasu honetan bai. Nahi du, azkenan futbolak asko mugitzen du, eta nahi duguna da, imaginatu futbolari guztiek emate dutela uneko bata, kriston dirutza izango zen. Horrelako ekintza gehiago behar ditugu. Askoz ere gehiago. Baina, eta gaur egun nola dago edabideen kontua? Emakumezkoen taldei dagokienez eta? Orain hobe gaude. Azkeneko urteetan telebista sartu da, orain 3 partidu asteburu ero botatze dituzte, eta horri jendeak ja ikusteko aukera dauka. Hemen herrian beti izaten didate. Egon dira, ez dakit zenbat, gaur zure partidoak ikusten, ez dakit. Beti gogoratze didate. Bueno, baina orduan hoberagoaz, Ainhoa? Bai, hoberagoaz. Hoberagoaz dudarik gabe. Alde guztitan. Ainhoa, zure denbora librean egiten duzu? Badakit fisikaria zarela ere, bai? Ez, kimikaria. Barkatu, kimikaria. Eta laborategitan eta ibiltzen zara, edo ez? Orain ja ez, ja astuta daukat. Orain dela gutxi elkartu nintzen neska batekin laborategikoa zala baita eta hasi nintzen zientziaz hitz egiten zazun. Ostras, zientziaz. Gustatzen zaizu? Bai. Bai, erakartzen zaitu mundu horrek. Asko, baina, klaro, ez daukat aukera, nire lagunak gehien bat dira... Betorrekoak eta batatxuria. Horrela imaginatzen zaitu. Bueno, laborategian zaudenean, bai, batatxuriarekin, baina, normalean ere ordenagailuan lan asko egiten da, informazioa bildu behar delako, proiektua garatu, ikusi nondik nora egin behar duzun. Eta gustokoa duzu mundu hori ere, bai. Bai. Erakartzen azkenean utzi nuen, egoera... Eta erraz eramantzen dituen ikasketak? Ez. Karo, entrenamenduak... Ez, nire kasuan kutsu batzuk ziren arratsaldez eta beste batzuk goizez. Karo, eta nola konparatzen? Arratsaldeko kutsuetan, irakasleak ez ninduten ez da zautzen. Karo, entrenamendua zen dituen zu. Bai. Bueno, baina atera zenuen, eta egin zenuen ere masterra. Argi izan nuen denbora gehiago behar izango nuela. Claro. Zertzara, oso tematia gauzak lortzeko eta? Bai, ez zait bat ere gustatzen gauzak erdizka ustea. Ez, hasitakoa bukatu beharra dago. Bai, eta horregatik doktoretza ustea zaila izan zen niretzat. Claro. Momentu horretan nire osasunak eskatzen zian behar nuela, eta horrela egin nuen, baina egia da, kostatu zitzaida bile bat, izan zela nire bizitzan lehenengo aldia, esan nuela, ezin dut. Bueno, hori ere, puntu horretara iristea garrantzitsua da, Ez zuk esan duzu, osasuna tartean bestela ja. Txarun, Bai, lasai, garbitu. Eta zure denbora librean, zer egiten duzu? Non dituzu lagunak? Bilbon edo hemen? Gehien bat, Bilbon orain. Hemengoak pixkat abandonatuta ditut, azkenean zailagoa da. Eta ez dizute bronka botatzen? Ainhoa! Bai, ez zaizuela ikusten, ez dakizer, baina oso zaila da. Etortzen zarenean, azkenean 1000 plan egitea batera. Badut beste anekdotatxo bat, igual ez zaizu gustatuko, Ainhoa. Bueno, ez dakit. Segurenik bai. Ez que ez dut ulertzen nola bihurtu zinen edo nola hasi zinen atezain. Esandakoa, esan da gero. Zeren zure goitizena zein da? Sensi. Eta sensi da sensible, ezta? Bai, hortik dator. Eta nondi dator? Horregatik, ez nintzelako atezaina izan nahi, jartu zidaten atezain moduan, txikitan taldea oso ona zen gurea. Irabazten genituen partida 30 eta eta jokalarien artean ez nintzen abea esan. Eta nire entrenadorea izan zian atezain moduan probatzeko eta zitzaidan gustatzen. Eta egin nuena izan zen, bai garbitu izan. Zer egin zen? Probatu baina bilborrakin, eta esaten nien, ezin da fuerte ja hortzi ez dakiz zer. Ez que nik hori entzuna daukat, ez du balio, botatzea fuerte. Ez dakiz zer, baina kasurik ez, esaten nuen bakoitzean, fuerteago botatzen duten, eta bukatzen dituen entrenamenduak negarrez. Bai, gaixua. Eta gainera zer eta atezain bukatu duzu. Bai, hori da. Naparra asko zaudete, Eta egon izan zarete. Bai. Indarra baduzue, zerrik irabazten du? Bilboko aste nagusiak edo San Ferminek? Bueno, orden nahiko
arazo ditugu. Etxera Egiten joko- ditugunak da partiduak denboraldi bukaeretan, Bai. edo gu berriak baino lehen egiten ditugun partidetan, edo futbol tenisetan egin taldeak herrialdeka. Bai, Eta horri irabazten duena beti dauka puntu bat, eta gehiago. Zenbat puntu dara ematzagu? Asko. Gure taldea, bueno. Bai, ongi Nafarren ba. taldea hoberena da. Oso ongi Ainhoa. Bueno, hau ja bukatuko dugu, falta zaiguna joango gara egiten eta horrela, eta gero ja maira joango gara, bale? Bai. Bale. Ainhoa, pinta bintzat oso ona, Eta usaina baita, ez? Usainare, bai, amaren errezeta hau. Badut, sensirentzako. Ez zaitateratzen sensi deitzea. Baina badut, oparitxo txiki bat. Uzten didazu ematen? Opari bat? Bai, A ver. bai. Azerretu, Ez azerreta. Kaixo, Ainhoa, maja. Pensatzen dut nita asko goratuko zarela, urte batzuk pasa dira ikastolan klase manizunetik, eta eskatu didate, mezu hau zuri grabatzeko, eta benetan kriston ilusioa egiten dit. Besterik gabe, zoriondu nahi zaitut, zure bizitzan egin duzun bide oparoaz, eliteko kirolan puntako jokalaria zarelako, eta jarritu du zure ibilbidea. Bueno, uste dut Twitterren elkar jarraitzen dugula, eta benetan, hoxe, zoriondu nahi zaitu dala. Benetan demostratu duzulako. Amets bati jarraitu egiten diogunean, amets horretan enpeinua jartzen dugunean nahi dugun guztia lor dezakegula. Eta hortaz, zorte on guztia opa dizut, gaur prestatu behar duzun bazkari edo afari horretarako, eta baita zure bizitzan ere. Beraz, musu handi bat, eta animo. Ilusio handiek, Bai? Bai. Ba, Kartxo, zure Nire irakasle irakaslea izandakoa, ezta? Bai. Eta... Izan ginen bere lehen kurtsoa uste dut, Bai. edo gutxi gora bera horraz izen irakasle lana. Bai. Ba, orain badakizu, politikan sartu zaigu. Bai, Bueno, badakit sartu zitzaigun. jarraitze dut Twitterren eta Ez berak ere dakit zer daukan jarraitzen da. ikastolak, politikari asko eman ditu ikastolak. Bai, orain monumentu honetan asko daude hor. Futbola noiz arte izanen duzu, jokalari bezala, Dio. Jokalari bezala momentuz urte hau daukat sinatuta eta ikusiko dugu aber nola ukitzen naizen, ze ja daukadan adinarekin ja sentsazioen inguruan mugitzen naiz, ez dut jarraitu nahi ez da ja pena ematen esaten dana zelaian. Gustatuko litzaidake argi ikustean noiz den bukaera eta ez usatzea bidez. Azkenan, bai ikusi doala inguruan jende asko bukatzeola nekatuta edo futbola gorrotatzen edo... Ez duzu horrera iritsi nahi. Eta ondoren? Politikari? Edo kimikari? Kimikari zaila izango da, internadore titular ditut baita, eta posgradu berri bat egiten ari nahi kirolari buruz, eta gustatuko litzaidake kirolan jarraitzea, baina ikusiko dugu lana ere oraindik hor daukat, ez den testak duelako, baina botatzeko aukera daukat, beraz, ikusiko dugu etorkizunean. Eta ikusiko dugu etorkizunean, ze askotan, nire txiki, entzuten diegu, izan nahiko luketela, ez dakin hor, entzunen diegu gure neskei izaten nik Ainhoa tiratu bezala izan nahi dut. Ba, ez dakit entzungo diegun edo, baina argi daukadana da emakume referenteak izango dituztela. Bai, ez da, ja, gaur egun ja, badaude, eta nire aurrera asko. Ba, gure lana ere bada, horiek ere ezagutarazten. Bai, eta hori izan da gure lana urtekatzea, hori lortzea. Ba, eskerrik asko, Ainhoa, plazer bat izan da. Niretzat ere. Bai, gustora gontzora. Bai, bueno. Ba, orain eginen duguna da, hori, bai, nik bai bintzat. Gainera gozetu, esan dizun lehen, gozetuan etorren, osea, mila esker, bale? Plazer bat izan da. Eta zuei betikoa, badakizue, gaurkoan Ainhoa tirapu izan dugu gurekin, eta datorren astean nor egonen den jakin nire duzue, eta ez utxik egin, Aio? Ja, botako dut, bale? Bota. Venga, banatuko dugu.